Gurekin jai batzordeak San Pelaio jaietarako egitarau interesgarria prestatu du, 4 egunetan zehar. Joan den larun batean herritarrei informazioa banatzeko asmoarekin ekitaldi ezberdinak antolatu zituzten, herriko kaleetan informazioa banatzen ikusi genituen, eta iluntzean kontzertua ere antolatu zuten Putuzulo gaztetxean. Triatroiaren helmugan ere euren aldarrikapenak azaldu zituzten, irudietan ikus daiteke bezala. Egitarauari dagokionez, irudietan daukazue prestatutakoa, hilak 25ean hasiko da, txupinazoa, afari paxa eta bertsolariak, udaletxe aurrean kantatzera patxarangarekin joango dira eta 12 kontzertua izango da 2 talderekin. Hilak 26ean, baltsa karrera, mural pintaketa eta amaiketakoa, paella lehiaketa ere izango da, joku mundiala garratzaldean eta kalejira aldarrikatzailea kontzertuaren aurretik. Ekainak 27an, San Pelaio bigarrenean, kalezkale kantari izango ditugu eguardian. Ordubitan, Anistiaren aldeko herri baskaria, gero, San Pelaiora kalejiran, auzoen arteko pikea, Anistiaren aldeko ekitaldia eta kontzertua 8etan, maiketan erromeria prest dutelarik. Ekainak 28an, aurrentzako gunea prestatuko dute, lurralde ezberdinetako aperitiboak ere izango dira eta arratsaldean mozorrotuta gai eta lesbianen harrotasun eguna ospatuko dute. Garbi dago beraz, festen barne murgilduta ditugula aurten ere gurekin jaiekoak eta beraien leloak dioenez, arrailuak gureak ere badira San Pelaioak.